Egunon, eskerrik asko, hemen egoteagatik. Esan behar du lehenengo gauza, abiadura ikaragarria ipini dugula Nafarroan komunitate energetikoen sorkuntzari. Orain dela 5 urte bat, baino ez zegoen Nafarroan, gaur egun 81 dauzkagu erregistroan ja eraikitak. Beraz, batetik 81 batera, kasik 5 urtetan egin dugun lana da. Lan hori estrategia baten atzean dago, lan hori baita ere diru laguntzen programa baten atzean edo bultzapenan dago, lan hori baita ere kenkari fiskaletan baita onarritzen da, lan hori oinarritzen baita ere gure bulegoak edo OTC deitzen direnak, herri-zerri joaten ari direnak, jendea eta laguntzeko eta egiteko, beraz, plangintza oso bat, erreferente bat gara, estatu mailan zalantzari gabe lehenengoak gara komunitate energetikoak eraikitzen, eta gure transizio energetikoaren eraldaketa zutabe ikaragarri handi bat da. Autokonsuma behar dugu, komunitate energetikoak behar ditugu, gure energia sortu ahal izateko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.